Euskadiko Gazteriaren Kontseiluak eta EHUko ikasleen kontseiluak gazte eztabaida mahai ingurua antolatu zuten atzo erabakitzeko eskubidearen inguruan. Leioako kanpusean izan zen hitzaldia eta bertan egon ziren EAJko Joseba Egibar, EH Bilduko Rebeka Ubera, Elkarrekin Podemoseko Lander Martínez, PSeko Jose Antonio Pastor eta PPko Anton Damborenea. Alderdi politikoetako ordezkariek iraganaz eta etorkizunaz hitz egin zuten, gazte perspektiba txertatzeko ahaleginean. Erabakitzeko eskubidearen inguruan aritu zirenean, Katalunia, autonomia estatutua, zein Espainiako konstituzioa izan zituzten presente. Hor daukagu guk desafioa, badakit oso zaila dela. Estatuak bere indarra daukalako eta Katalunian erakutsi du. Zenbateaino den gai eta kapaz, 150 aplikatu da, behitu, ze moduan. Arratzalde batean desmontatu daiteke autonomia bat. Eta guretzat, erabakitze eskubidea estatus aldaketa honetan ezinbestekoa da, gakoa da, hemen demokrazia dago jokoan, Katalunian ikusitan bezala. Ze Kataluniak bere prozesuarekin agerian geratu dena da, hemen erregimen bat dagoela. Eta garbi geratu da, hemen Puigdemont izan, Urkullu izan, edo Uxue Barkos izan, Espainiako gobernutik esaten denean nahikoa da, Urkulluk ez duela aginduko, Uxue Barkosek ez duela aginduko Katalunian gertatu den bezala. Bai, 155ekin. Eskubidearen zentzuan, gazteok badugu paregabeko aukera bat, azkenean geure esku dago egoerari buelta ematea. Baina berriro esango dut, gazteek bakarrik ordezkatzen ditugu geure interesak. Ezin dugu baita ere, guk alderdi politiko bezala, ni gazte bezala errebindikatzen ditut nire eskubideak, baina alderdi politiko bezala ezin ditut interesa hauek patrimonializatu. Guk bideratu ditzakegu interes eta demanda hauek, baina ezin ditugu patrimonializatu. Beraz, zuen eskuetan gazte bezala dago erabakitze eskubidea horrela eramatea. Y ese es nuestro planteamiento. Nosotros no hacemos un planteamiento para territorios. A ningún territorio le reconocemos ningún derecho. Los derechos son de las personas, que es lo que han sido siempre. Y el derecho a decidir, cuando jugamos con estas cosas y con estos conceptos, siempre hay alguien que decide por todos los demás, porque es el que decide quién tiene derecho a decidir y quién no lo tiene. Soberanías plenas en ningún país ni en ninguna comunidad. La que algunos prometen es impensable e imposible en el escenario internacional. Casos en municipios, sí que luego podemos hablarlo. Mahai inguru bukaeran, gazteek galderak egin zizkieten islariei, bertara hurbildu zirenek, zein sare sozialetatik streaming bidez jarraitu zutenek.